aste zarenean pentsatzen nundik nora kontatuko duzun historia, izaten dituzu mai gainean bide pila bat, ez? Eta nik uste kartzela bat dela, eta Mikel Ibarguren poetak esaten zuen bezala, kartzelak 4 ertz ditu, ez? Hori da kartzela bat, ez? Azken batean, basikamente, ez? Gero kartzelak apaindu egiten dituzte eta saskibaloi kantxa dago eta dena erakoa, baina kartzela azken batean 4 horma eta ate bat dira, ez? Eta orduan ez du ematen, ez? Enfoke asko egon daitezkenik, baina bai daude enfoke asko, eta hasiera batean, bai, nire burua hortxe ikusten nuen, kontakizunean txertaturik, baina, gaian arakatzen joan ahala konturatu nintzen, gehiago interesatzen zitzaizkidala besteen historioak. Nire historioa behar bada ez zuela horren beste aportatzen, eta gutxinaka aldenduz joan nintzen, eta beste personaje batzuk izan diazkenean protagonistak, eta alde batetik pena badaukat, ze niri gustatzen zaizkit, ez? Lehendabiziko personan kontatutako historiak eta dokumentalak ere, bai, gustatzen zaizkit, lehendabiziko personan kontatutakoak. Eta, badaukat, baneukan jakimina ikusteko nola gatuko zen, ez? Baina, bestalde batetik, nire ordez beste personaje bat sartu da noski, eta hori aritmetika ariketa hutsa da, eta nire dokumentala doden personaje guztiekiko kariño berezia daukat, eta pozik nago personaje hori orain nire partez dagoelako dokumentalean.